Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri gure laugarren web mintegira, eta orain ebaluazioa tokatzen zaigu. Ebaluazioan inguruan Kristina ibiliko da. Kristina arituko da hitz egiten, eta araiko aurkezpen polita eta interesgarria prestatu duela pentsatzen dugu goizean entzun dugu eta. Arratsaldeon. Hemen daukazue aurkibidea, gaur landuko duguna. Hasiko gara ebaluazioaren marko teorikoarekin, eta hemen zerrendatu ditut 8 hitz ebaluazioarekin lotuta daudenak. Definizioekin hasiko gara, ebaluazioa definitzen hasiko gara. Zagoaz, 1975 Bloomek definizio hau egin zuen. Ebaluazioa, ebidentzien bilduma sistematikoa da, zehaztu ahal izateko, benetan ikasgelan zenbait aldaketa eman ote diren, eta baita aldaketaren maila. Ikusten duzue sistematikoa hitza, markatuta dagoela beste kolore batez, hurrengo bi definizioetan agertzen delako. Salto egingo dugu, 5 urte aurrera joango gara, 1980ra, eta Libasek emandako beste definizio bat ikusiko dugu. Ebaluazioa, fenomeno bati buruzko informazio sistematikoa eta objektiboa lortzearen prozesua da. Eta informazio hori interpretatzea, erabaki desberdinen artean aukeratu ahal izateko. Nabarmendu ditut informazio eta erabaki hitzak, orain salto handia egingo dugulako, eta joango garelako 2015ra, eta Heziberri 2020 argitaratu zuenean Eusko Jaurlaritzak 2015ean, definizio hau eman zuelako. Ebaluazioa, erabakiak hartzeko informazioen biltze eta balorazio prozesu sistematikoa da. Zergatik hartu ditut 3 definizio hauek? Duela 57 urteia, planteatzen ziguten gaur egun oraindik ere askok egiten ez duguna egiteko. Beraz, hau da gure asignatura pendiente, ez? Ebaluazioa. Nik uste saio hau balio behar zaigula hausnarketa egiteko, jakiteko dagoela beste modu bat ebaluatzeko, marko teorikoarekin, eta ebaluazioaren bi funtzioak aurkezten dizkizuet hemen. Batetik daukagu funtzio formatiboa edo hezigarria. Eta bestetik daukagu sumatiboa edo zertifikatzailea. Formatiboan, helburua da hobetzea. Eta erabilgarria da prozesuan gertatzen dena baloratzeko. Horrek zer suposatzen du? Jarraia izan behar dela, prozesu osoan zehar. Eta gure ikasleen zailtasunak ikusita, egokitzapenak egin beharko genituzke. Bestetik daukagu sumatiboa. Hau da, zertifikatzailea, balio du zertifikatzeko. Eta normalean, bukatzen denean ematen da. Prozesu bat bukatzen denean. Eta izaten da, titulazio bat lortzen dugunean, edo biak, bai formatiboa, bai sumatiboa, beharrezkoak dira, batak ez du besteak kentzen. Eta ez da komeni sumatiboa nagusitzea. Askoz aberasgarriagoa dela gure ikasleentzat ebaluazio formatiboa. Eta egin behar duguna da, ebaluatu prozesua. Eta hurrengo puntura goaz, hemen ikusten duzue gezi honetan agertzen dela prozesua, eta noiz ebaluatu behar dugu. Hasierako ebaluazioa daukagu, ebaluazio jarraia eta amaierako ebaluazioa. Hasierako ebaluazioan, aurrezagutzak jasotzeko, diagnosia egiteko erabiltzen dugu. Gero daukagu ebaluazio jarraia, hori prozesu osoan zehar egin behar da, etengabe. Guk informazioa jasotzen dugun heinean,
Bagoaz, gure ikaslei esaten, zelan doazen prozesuan. Hori da ebaluazio formatiboa. Laguntzen ditugu prozesuan, eta gero daukagu amaierako ebaluazioa. Lehen aipatu duguna sumatiboa, zertifikatzailea, hori prozesuaren amaieran ematen da. Eta horretan ere, hobekuntzarako proposamenak. Eta prozesu osoan zehar indartzen neurriak. Hasieratik amaierara arte.